Ekarri nahi da. Amak txilatu da eskola. Pero bain ibas por el cura que nada que ves. El darro te venido a comunicar. Bai. Alaia zeon, eta lasaia, eta gustora. Familiakin, alabare hortzaukan, damastea, eta bai lasai ikusi dugu. Kontentu zegoen. Gazta, sagardo pixka bat erandu, eta bueno. Esan digute labordu, bai. Esan digute familia bakarrikan, lehengusuak erutzi diote, gero nahi genuen laguna batzuk edo basaukaten zaukitzeko aukera, eta hori esan digute ezetz gero ateratzean ikusiko dutela. Baina berarekin egoteko aukera horrela ez. Baina bezarkada eta zer da eman, lagunak ez da. Bakarrik ikusi.